Armailetan gero eta jende gehiago, ez da behar bada lepo izango gaur eta baina oso giro politia izango dugula, seguru gaude. Joseba Urkiola, hor soropiletik zela ikusten dituzu gauzak. Alaxe da bai, hementxe gaude Anoetako berdegunean eta jendea gerturatu da bai. Esan dugu partida hasi aurretik, Anoeta kanpo aldean zegoela jendetza musikaz eta bestelako gertakariez gozatzen, minutuak aurrera joan diren enean eta arratseko 8ak jotzear dauden honetan geroz eta jende gehiago da. Arestian aipatu moduan ez da mukuru izango Anoeta, ez da topera beteko, baina jendetza etorri da eta ondoren antolatzaileek emango dizkigute datu zehatzak zenbat jende izangote den gaurko lehia garrantzitsu honetan. Euskal selekzioa Boliviaren aurka, nostalgiaz jositako partida inolako zalantzari gabe. Xabier Azkargorta, Gipuzkoarra, Azpeitiarra, berriro ere, Donostiara bueltan, eta Arestian aipatu moduan nork esan behartzion 1993 urtean, egon ondotik eta 2012an berriro ere, 2.0 abentura Bolivian hasi ondotik, hementxe izango zela bere Gipuzkoa maitean, Euskal selekzioaren aurka partida jokatzen. Jose Maria Morrortuk eta Mikel Etxarrik gaurko honetan 4 berrikuntza izango dituzte eta espero denaz gozatzea gaurko honetan. Amaikako kartsua, Amaikako haundia berdeguneratu du eta Txemiri emango diogu hitza, hemengo giroa bikaina da benetan, geroz eta jende gehiago, ea zer eskaintzen diguten protagonistek. Halaxe da bai, Joseba, gero eta jende gehiago, esandakoa, behar bada ez da gaur beteko, ez du ematen behintzat. Baina giro politia izango dugu. Eguraldiak ere ez digu asko lagundu egia esan. Tamalez, eguraldiko lankide kasu bat egin dute bete-betean, arratsaldeko 3:30 lauak inguruan hasi da euria, eta horrek ere ez digu lagundu. Palkoan lehendakaria, Inigo Urkullu, Arostegi jaunarekin, eta Boliviako Federazioko presidente ordearekin, beste agintari batzuk ere bai, hor Anoetako palkoan, Inigo Urkulluren ere lehendabizikoa, gaurkoan. Bai, lehendabizikoa. Lehendakari bezala esan edo. Bai, Donostira lehenengo bidaia ez, bidaia ofiziala esango genuke ez. Bez, iruditzen zait jendeak, hemen badakigu beste urtetan ere etorri danean eta ikusi dugu jendea Bilbo baino gutxiago etortzen dela, batez ere, inguruak ez du zeide, euria hasi da baita ere, hori ere kontuan hartu behar da baita, jendea pixka bat hor zalantzan zegoen hori atzeratzeko nahiko izaten da euria egitea, baina nik uste dut alde horretatik giro hona egongo dela, ez? Giro beti igoten da, giro polita, selekzioaren inguruan, euskal selekzioaren inguruan beti igoten da, jendea etortzen da, eta espero ezagun festa bat eta festa hon bat ikustez. Zuziri batzuk ere ikusten ditugu Armailetan, eta ezagit gauza horiek eta berriz, behin eta berriz bozgailuetatik agintzen dute horrelako ez egiteko, kontu zibiltzeko lako gauzekin eta, baina beti gertatzen dira, ez? Bai, baina ez dute asko laguntzen gauza horiek, ez? Ikusten festa batera atortzen gehala, baina festa bat bezala hartu behar dela, ez? Eta, espero ezagun ez gertatzea. Bai, alaxe da, bitartean hortze dituzue protagonista nagusiak, Beñat, hortxe Aduriz, Gorka Idaizoz, eta hortxe jarriko dira danak lerrogatuta, eta momentu batetik bestera himnoak entzungo ditugu, lehendabizi Boliviakoa. Ikusten duzuen bezalaxe, Boliviako zalerik ere ez da falta, Armailetan danak zutik eta himnoa kantatuz Boliviako jokalariak, titularrak zein ordezkoak, eta Xabier Azkargorta bera ere bai. Gaur kapitain lanetan, Mojika daukazu, jokalari teknikoa oso, faltak eta botatzen bikaina benetan, eta gol bat baino gehiago ere sartu du Gualberto Mojikak. Bera gaur kapitaina Boliviako 11koan, normalean Ronald Raldez
izaten da lan horretan. Baina gaur ez da hemen izango. Boliviako himnoa entzun dugu. Eta baina Euskal Erkidego autonomoko himnoa Iñigo Urkullu. Hortxe palkoan. Entzun ditugu himnoak, amaikakoak errepikatuko dizkizuegu, gogoratu Euskal Selekzioaren aldetik, atean Gorka Iraizoz izango da, atzean Iraola, Mikel González, Iñigo Martínez eta Mikel Valentziaga, Xabi Alonso eta Beñat, eskuinaldetik Xabi Prieto, ezkerraldetik Ibai Gomez, Gaizka Tokero punterdiko lanak egiten, eta Aritz Aduriz gizonik aurreratuena. Entrenatzaileak Mikel Etxarri eta Jose Mari Amor Hortu gaulkian, Zubikarai, Carlos Martínez Lavaca Castillo, Sanjurjo, Mikel Rico, Markel Susa eta Kike Sola eta Imanol Agirretxe. Boliviaren aldetik amaikakoan Sergio Galartza izango da atean, hortxe Amor Hortu eta Mikel Etxarri laguntzailez inguraturik, argazki ofiziala aterako dute, jendearen txalo artean, Euskal Selekzioa, esan bezala Boliviaren aldetik, amaikakoan Sergio Galartza, Luis Mendez, Centeno eta Valverde, hiruko lerroa atzean, eskuinaldetik Bejarano, Barba ezkerretik, Azoge, Beizaga eta Mojika zelai erdian, Peña, Alcides Peña puntardiko lanak egiten, eta gizonik aurreratuena Carlos Saucedo, 33 urteko aurrelaria. Arias, Jiménez, Arce, Pontons, Baca, Segovia eta Melean izango dira ordezko jokalariak Boliviaren aulkian epaile lanetan. Esan bezala, Miguel Ángel Pérez Lasa eta protagonista nagusia gizon hori Xavier Azkargorta bere bigarren abenturan Boliviarekin. Orduan duela 18-19 urte Kriston Balentria lortu zuen, barkatu zuen, baina merezi du hitz hori erabiltzea, gain zen ere Bolivia mundialerako sailkatu zuelako Azpeitiarrak, eta gaur egun ere ilusio horrekin eta itxaropen horrekin ari da Boliviako herria gizon honengan utzi duenean agintea. Iruditzen berak lan ona egiten ari dela, ez? Lehen komentatu duguna da, pixka bat, beste lan batera junda, selekzioatze bilen bat de ondo, ez den guztua ikusten aizianakin, eta berari deitu diote berriro, beraie bazekiten zen ideitu, zergatik ja ondo ezagutzen zuten entrenatzaile bat, kasu honetan, ondo ezagutzen zuten persona bat hartu dute, eta selekzioa gorakada bat egin du, ez? 2 aldaketa egin ditu, jokalari veteranoa sartu du deialdien amaikak horietan, eta garbi dagoena gora datorren talde badela, ez? Eta bueno, ikusiko du gaur ze itxura ematen duen sistematan aldatzen du, eta ikusiko du gabe nola antolatzen den. Boliviak jarri du baloia jokoan. Hortxe duzue Hego Amerikako selekzioa erasoan, ezin izan du Alcides Peñak baloi hor erdiratu, eta teko sake izango da Euskal Selekzioaren alde. Gorka Iraizozek jarriko du baloia jokoan.
Motzean Andoni Iraolarekin jokatuz. Bueno, Txemi, giroa bikaina hemen, Anoetako soropilean jendea berotu da eta hasierako oztasun hori ederki geratu da berotua, jendea gozatzen ereserkiekin eta besteekin argazki ofizialetan ere zale sutsuenek ederki gozatu dute eta orain zelaian dauzkagun 22 protagonista horiek gu gozaraztea falta. Okerraz banago, Perdasa epaia ere txalotu egin dute, eta hori ez da ohiko izaten. Epaile bat txalotzea, etxekoa da baita ere, eta horregatik izango zen ez nik uste merezi duela txalotan agurtzea, ez? Anoetan gutxi sekula ez dugu ikusten, olako partidu eta makarrik, eta iruditze berarentzako ere oso polita dela Anoetan, bera azkeneko urte honetan, Anoetan agertzea, ez? Halaxe da bai, Euskal Selekzioa erasoan, ez du erdiratzerik izan Adurizek. Mikel Valentziagak jarri du baloia jokoan. Xabi Prieto da, hor ezkerre galean dabilena. Xabi Prieto bera dugu, kapitaina talde honetan. Deialdian daudenen artean, da partidu gehien jokatu duena Euskal Selekzioarekin. 8 jokatu ditu Xabi Prieto. Badira. Badira baten batzuk. Bai, baten batzuk badira. Horrek esan nahi du maila honean urte askotan egon dela, ez? Debutariak ere baditugu, noski. Hoien artean, hasierako 11koan Ibai Gomez daukagu, beste bilak berriz, Xabi Castillo eta Inaute Zubikarai. Aulkian erdiraketa, Aduriz. Baloia kanpora. Txemi, Ibai Gomezen atzean Mikel Valentziaga bai, lehen minutuak zurigorri eta berdearekin jokatzen, atzo aipatu zuen gaur egun Valladoliden jokatzen duen Zumarragako semearentzat benetan partida garrantzitsua izango dela gaurkoa. Halaxe da bai, Mikel Valentziaga ere bai. Aritz Aduriz, erreferentzia nagusia hor aurrean, Beñatek jarriko du Betisen egiten duen bezalaxe, baloi hori, aukera, lehendabiziko aukera garbi esango nukenik. Kanpora bidali duena, azkenean Eduard Zenteno izan da, Mikel González. Golegile daukau gainera urte Mikel González. Bai, Realen atzelaria golegile daude. Zentrala gintuzte golak, bilateralak bai. Eta irutzte daude horretatik. Hori ona da. Bai, taldeari beste puntu bat ematen dio, eta aurrean dagoen taldeari berz basalantza asko, ez? Leku guztiat izartzen direlako alde horretatik. Horrek esan nahi duelako, jende asko ailegatzen dela aurrean. Bai, eta momentu askotan gainera. Izan diran golak azken minutuetan izan dira, galeko batek erdiratu eta besteak sartu, hori uste eta asko zan nahi duela taldearentzako. Sergio Galartzak jarriko du baloia jokoan, partidu hasi eta berehala erakutsi dugu Euskal Selekzioak bere asmoa. Gaizka Tokerok ikutu du buruz, baloia Valentziagarentzat, Ibai Gomez, Xabi Alonsok berriro ere Ibai Gomezi bueltatu dio, baloia erdinantza, Beñatek ez du baloi hori arrabatzerik izan, erasora atera nahian orain Boliviako 11koa, ezkerraldetik Barba, baloia kanpora Albokosaka izango da, Azkar Gortaren selekzioaren alde, Beñat Etxebarriak moztutako jokaldia. Ezken asotz, sistema desberdinak alde batean da bestean. Euskal Selekzioa dokana lauko defensa batekin, bi euskarri, iruko bat egiten du gero, eta Aduriz goian ipinita. Ibai Gomez Tokero eta Xabi Prieto iruko bat egiten du, Beñat eta Xabi Alonsoen aurretik. Besteak bosteko defensa batekin, bosteko defensa hori nola erabiltzen den, askotan ematen du bosteko defensa bat aipatzen duzunean. Beste batzuetan irukoa, besterik gabe. Bai, normala egiten da, bosteko defensa batekin jokatu, bosteko defensa, zue atzean jokatu duten, ez? Horrek ez du nahi bost jokalari horiek atzean daudenik, ez? Atzean beti iruko bat egoten da, barruan jokatzen duten iru jokalariak, hegalekoak baloia segun dagoen zelai erdiko jendeari presio handia egiten diote, eta gero bere aurretikan Euskarri bat edo bi, segun dagoen baloia, eta nik uste jende askorikin iristeko aukera daukala, eta hori irutzi gaina berak egiten duena. Xabi Gortak ez da planteamendu atzean bostekin ipini, ez, baloia ondo presionatu, goian presionatu, taldeak gora atera, eta erasokor jokatzen, ez? Aldaketa horrek eman dio
munduko txapelketako sailkapen horretan, berdinketa balortzea, garaipen balortzea, eta... Garaipen garrantzitsua gainera. Bai. Eta gainak... Ez egonolako selekzio baten kontra. Uruguai kontutan hartzeko selekzioa da. Bai, eta horrek konfiantza handia emango dio taldeari, lanea egiteko garaian, sistema honetan sinisteko garaian, da alde horretatik aurrera pauso bat eman dio, ez? Valentziaga sakonean hortxe da Ibai Gomez, baloia erdiratu Adurizen bila, Adurizek buruz, Tokerok buruz ikutu bai, eta atzerago zegoen Aritz Aduriz. Hortxe da Xabi Prieto. Euskal selekzioaren aldetik ez dago aldaketa nabarmenik. Lau gizon atzean. Xabi Alonsorekin Beñat aldamenean. Eta gero hor zelai erdian sekulako lan egiten gaizka Tokero. Bai, nik usten dut punta erdi pintzen duela, baino lanerako gehiago ez. Eta gero batez ere zelai erditikan Adurizek uztiten zulo horiek aprobetxatzeko. Biharrengo lerro horretatik iristeko, eta Beñatek eta Xabi Alonso hor pixka taldea mobitu, baloia mobitu. Alegindu askar mobitzen batera eta bestera. Abiadura gaurkoan importante izango da oso. Bai, gero zelaiak laguntzen du, lehen euria kontrakoa zen jendea etortzeko. Alde horretatik zelaian baloia erabiltzeko asko sobea da, asko biziago izaten da jokoa. Eta alde horretatik eskertuko du, denok pixkate bisitasun puntua batekin jokatzeko, ez? Baloia Boliviak berreskuratu du berriro ere, oraingo honetan Walter Beizagaren bitartez. Baloia arearantz, aukera du Carlos Saucedok, hortxe da Saucedo veteranoa, 33 urte, jokaldi amaitu eta gero kontatuko dizugu, zer gertatu den gizon honekin, benetan berezia da, bitxia da eta. Erasoan jarraitzen du Xabier Azkargortaren taldeak, Andoni Iraola baloia aurrerantza, Xabi Prietoren jokatuz, honek bueltatu egina izan dio, baina Bolivia berreskuratu du baloiaren jabetza. Goian jokatuz orain zelai erdian, baloi eskuin aldera, hegalekoa badoa aurrera, baina bestalderantz egin du Walter Beizagak. Bera da Iparra. Bai. Bera da Iparra talde honetan hor zelai erdian. Piskat berak mobitzen du taldea, bere ritmoan mobitzen du taldea, baina garbi ikusten dena da, ez diala hegalekoak eta atzean gelditzeko jokalariak, ez? Ez dira atzelariak peto-petoak, ez? Erasoan berri ere Euskal selekzioa. Eta Txemi, bi entrenatzaileak, 3 esan dezagun, orantxe Altxabaita Mikel Etxarri. 3 zutik. 3 zutik eta zesuman apur bat birkolokatzen ari da Xabier Azkargorta bere taldea. Jose Maria Morortu serio, zurrun partidari begira, eta Mikel Etxarri beste perspektiba batetik, lau begiko beto ikusten omen dute bik baino, eta ea ze ondoriotara iristen diren. Xabi Prieto, baloia atzera, Iraola, Xabi Prieto, etzegoen jokoz kanpo, ikus dezagun erdirak eta hori, aukera, eta gola, balekoa jokaldia, Aritz Adurizen gola, ez omen zegoen jokoz kanpo, ez daude pailaren erabakiarekin gustora Boliviako selekziokoak, baina Aritz Adurizen gola izan da, eta gol historikoa, 6. egiten baitu Aritz Adurizek, 6. egiten du, hor hasiera batean jokoz kanpo zegoen Aritz Aduriz, baloia Xabi Prietok jaso duenean, hau da, Iraolak Xabi Prietori eman dionean jokoz kanpo zegoen, behar badak ero... Baloiaren atzetik gelditzen da, eta hori da. Bigarren jokaldi da bezala. Bai, Xabi Prietorena zalantzakoa gehiago da, ez? Baloia noiz ateratzen da, ikusi behar da ez noiz hartzen duen. Ematen du baloia ateratzen denean ez dagoela jokoz kanpo. Eta gero ja ez du danak baloiaren atzetik daude, alde horretatik ez iruditzen jokoz kanpo deni, baina bueno, normala da, gaina zelaian eskatzea jokoz kanpokoa, hain bakarri ikusita lerroa pixka bat atera da, baina etzen erresa ez marrazain antzako eta sinontzako, ez? Errepikapenean ikusten dela, iruditzen zait, hori ere errepikapenean ikusi dut zalantza ditugu, baloia ateratzen da momentuan. Ikusten duzu asarre hori galdetu digu, ikusi du errepikapen hemen monitoretxo txiki bat ezarria daukagu, bekaldetik partida
egokiago begiztatzeko, eta berak jokoz kanpokoa ikusi du eta azkar batean Miguel Ángel Pérez Lasari oihuka aritu zaio Xabier Azkargorta, baina bola balekoa da. Ja, baina horrek protesta egingo du, baina hor geldituko da, Baina ez da erresa, marrazeinatzako benetan zaila da. Zaila zen, kontua kontu bat eta huts, bueno, eta ikusi zazue Jaun Andreok, Euskal Selekzioaren area nola dagoen, dana kez beteta. Bengalaz jaurteari dira. Eta Gorka Iraizoz bera ere protestak ikusten dugu orain Joseba. Bai. Ez da gitz. Zorte duen momentu batez, etengo norria oka Pedro Lasak. Logika izango litzak ez da eserrik hor. Ez da atezaina ikusten dugu. Bai, osta ikusten dugu oraintxe bertan Gorka Iraizoz area barnean. Valentziaga berreskuratu du Euskal Selekzioarentzat, Tokero, Beñatekin jokatuz, Xabi Alonso, gaur hasieratik, amaikakoan. Andoni Iraolak sakonean Gaizka Tokero horrekin jokatu nahi zuen, Beizaga baloiaz, eraso antolatu nahian orain, Azkargortaren amaikakoa, eskuinalderantz orain, Bejarano, Diego Bejarano, falta egin du Ibai Gomezek, jokoa jarraitzen utzi du, ez azkenean seinalatu egin du, pitatu egin du. Adierazi egin du. Arazoak egongo dira, Bai, arazoak izango dira, ez dago jarraitzerik horrela. Gorka Iraizoz orain oso egora, Gorka Iraizoz bakarrik ez, kea zabaldu eginda erabat, eta gainera jarraitzen dute Zuziriak botatzen armailetatik. Gorka Iraizoz dagoen ateatzetik. Behin eta berriz ere bozgailuetatik mesedez eskatzen ari dira Zuziririk ez jaurtitzeko. Itzali dituzte. Bueno, kostatu zaie. Inongo ondoriorik gabe atera du falta jokalari boliviarrak. Erasoan Xabier Azkargortaren taldea oraindik. Buruz ikutu duena Carlos Saucedo izan da. Iraizozek gaizki orain, behar bada ez zuen taldekide ikusiko. Ikusi guk. Berak ez dakit baino guk. Hemen dugu jokaldi errepikatuta, Xabi Prietoren erdiraketa. Hor ikutu egin du Sergio Galartza atezainak, baina ezin izan du urrundu bertan utzi dio baloia Aritz Adurizi. Eta Jaun Andreok Aritz Adurizen gol hau historikoa da, nolabait esateko. Orain arte Julen Guerrero genuen golegile nagusi 6 golegin. Bueno, ja baditugu bi. Julen Guerrero eta Aritz Aduriz. Bueno, gehiago. Pilatuko dira gehiago. Bai, zalantzari gabe. Beste falta bat, egi esan guk gauden tokitik, ez dugu apenas jokalaririk ikusten. Falta aterako du Boliviak. Hor, esiaren kontra, Tokero eta Aduriz genituen biko esi horretan. Baloia luze orain. Mikel Gonzálezek buruz urrundu. Beñatek berreskuratu du Euskal Selekzioarentzat, baloia eskuinaldera. Xabi Alonso luze, bere ohiko teknikaz baloi luze bikaina bidali du. Erdirak eta Ibai Gomezena. Eta orain Aritz Adurizen esku ezote duen ikusi. Hankaltxaduela dirazi du. Hankaltxaduela. Jogo arriskutsua. Eta Xabier Azkargorta oraindik haserre oso ikusten dut. Jokaldiarekin pentsatzen ari da, horri bueltak ematen, eta une honetan Garunak zelaia bezala lainotuta dauzka erabat. Logikoa da, ez? Torri eta lehenengo minutuetan eztabaida sortzeko moduko jokaldi batetik gola egiten dizute, eta horrek pixka bat zure lehenengo ideia hori pixka puskatu egiten du, ez? Eta horrekin... jarraitzen dute armailetatik Zuziriak botatzen. Artean jokoan Gaizka Tokeroren erdiraketa,
aukera berriro ere Euskal Selekzioarentzat, ikus dezagun, zetorgio moduan Xabi Alonsok jaurti, aukera Ibai Gomezentzat, kendu egin diote azken momentuan baloia, Beñatek segulako txapela jarri dio, bere markatzaileari eta Gaizka Tokeroren jaurtik eta horrek, Boliviako jokolari batengan jodu eta kornerra izango da. Selekzioaren alde. Sarre, Xabierra sarre dago. Oso asarre. Berriro ere, jokoz kanpo gaskatzen zuen eta oso asarre. Atera du Ibaik kornerra eta bigarrena. Aritza Durizek. Aritza Durizek, 2 eta utxekoa. 16. minutua bete den unean. 2 eta utxekoa egin du Euskal Selekzioarentzat Aritz Adurizek. Golona, Horre defensako lan. Barkatu Juanan, gola ederra benetan, baina beste atealdea ikusiko bagenu oraintxe bertan Jaun Andros ikaragarria da. Zelaira ere zuziri bat ailegatu da. Gero eta gehiago ikusten ditut gainera, eta ez dakinik ez ote den beste zehozer gehiago gertatuko hemen. Espero ezagun ez, nik usten dute festara datorrena, gainera ume pila bat etortzenak, aste pila bat dago, iruditzeit alde horretatik denok, errespeto bizka bat denoi, iruditzeit alde horretatik ez diola bate laguntzen olako gauzak Euskal Selekzioari, Ikaragarria da benetan. Gorka Iraizo zen ateatzean gertatzen ari dena. Erasoan bitartean Bolivia, Euskal Selekzioak berreskuratu du baloiaren jabetza. Zuhiltzaileak eta etorri dira. Ez harritzekoa. Era bat lanean daude 8 eta 5 gelditu gabe, izerdi tanta mardulak jaurtia, zinolako zalantzari gabe. Ikaragarria da, eta partidua lasai asko ikuste etorri dena. Familia zinguraturik gainera, horietariko asko, ume asko dauzkau gaur anoetan, eta ez da ez, zago esan dukenik da, adibiderik gozoena. Ez. Azkenean futbol partida bat ikustera etortzen zera, Euskal Selekzioa jokatzen du, gutxitan jokatzen du, aukera daukazu, gainera Donostia etorri zaizu eta iruditzen zait alde horretatik denok berrespeto puntu bat behar dugula darantzako, ez? Eta batez ere etortzen da jendearentzako, eta batez ere hor dauden gazte eta umeentzako. Holako gauza batek ez du asko laguntzen. Arearantz, berriore Aritza Duriz, bakarrik hor area barnean, aurteko sake, oraingo honetan gainetik kanpora bidali du. Eta oraingoa ere, jokoz kanpoko... Amorrortuta Mikel Etxarri, biak elkarrizketan. Eta baita ere elkarrezketan Boliviako jokalariak erdilari bi elkarri nolabait elkarra ulertzeko eskatuaz, atzelariak apur bat galduta daude, egia da Euskal Selekzio egaletatik min handi egiten ari dela Ibai Gomez, eta beste egaleko ere apur bat aztoraztu arazten ari dira Boliviakoak, eta Azkargortak oraintxe bertan egin duen irudia ikustekoa, eskua okotza azpira eraman, ez dago gustora ikusten ari denarekin. Baloia ezkerraldera hortik sartu da Ibai Gomez. Ez du jokalari Boliviarra gainditzerik izan Ibai Gomezek. Alcides Peñak nahi zuen baloi hori jaso. Xabi Alonsok orain sakonean. Gaizka Tokero sartu da area barnean. Baloia atzetik etorrita azkenean Aritza Durizek jaurti. Nik uste lehendabiziko golak mina handia egin diola Boliviako selekzioari. Denak egin dio mina askenean, ez? Golak egin dio, gero pixka bat hor geldik egoteak, daonkeak, nik uste dena nahaztu duela, ez? Lehenengo jokaldi horrek pixka bat nahaztu duena, eta... Luis Mendez, lurrean etzanda geratu da jokaldi horren ondorioz, ikusi duzue jaurtik eta Galartza Atezainak kornerrera bidali du. Eta jarri du jokalari bat, berotzarik eta egiten, Xabier Azkargortak.
Alaxe da bai, jokalari bat beroketa lanak egiten, eta Txemi Ondolek agian argitzea izan ere aste guztian zehar hainbat medio eta bitartekoetan esaten egon dira egon gara, talde gaztea ekarri duela, jokalari batzuk falta direla, baina atzo Xabier Azkargortak bere prentsaurrekoan argitu zuen ondo gainera, Uruguairen eta Kostarrikaren aurka jokatutako jokalarien artean, 11ko nagusian, 7-8 zeudela, beraz kapitaina eta Martins goleatzaile nagusia falta dira, hori kenduta jokalari giltzarri diren jokalariak, ez dago beste guztiak jokoan daude, eta hori argitze ere une honetan 2:20 minutuan gauden honetan garrantzitsu izan leiken. Halaxe da bai, bajarik garrantzitsuenak dira, kapitainarena, Ronald Raldez jokalariarena eta batez ere Marcelo Martinsena. Marcelo Martins baita selekzio honetan jokalaririk ezagunena. Gaur egun okerrezanago Porto Alegreko gremion ari den gizona, baina bere garaian Shakhtarrek fitxatu zuen Cruzeirotik, UEFA irabazi zuen Shakhtarrekin, ondoren Werder Bremen, Wigan, eta handik Brasilera, eta gaur egun Brasilgo top 25 horretan, hau da, Brasilgo ligako lehen 25 jokalaririk onenen artean, 2 atzerritar bagarri daude, eta hoietariko bat hain zen ere Marcelo Martins da. Holako jokalari bat, kurrikulun horrekin, zure selekzioa hain indartsu ez izateak eta holako bat faltatzeak, mina asko egiten dizu, ez? 2 jokalari falta dira, bete 11koan egoten diranak, horiek benetan... Gaizka Tokeroren gola. 3 eta utxekoa Gaizka Tokeroren gola. 22. Minutuan, beste baloi bat areara, eta egia esan, defentsa lan horretan gauza bat dela, bestea dela, ez dabil bat ere fin, Azkargortaren taldea. Ez, nik usten dut Euskal Selekzioa ondo sartu dela, partiduan gauzak harin eta askar egitean izan ditu, Xabi Prietoren galoria aprobetxatu du, hortikan mine egiteko, eta azkenean hortik itorri dira erdiraketak, ez, gola egiteko. Kornerra bestaldetik itorri da, baina jokaldian sartu diran 2 golak, 2 hortik itorri dira, ez, berriro ere goitikan, eta Tokero gondo aprobetxatzen du. 22 minututan 3 gol. 3 gol, bai. Ez da oizkoa, holako gauzak gertatzea. Beraiek arazo handia dituzte, ez daude gustora zelaian, da lehenko gol horrek min asko egin dio. Halaxe da bat, behin bakarrik jaurti du Boliviako selekzioak, ikusi duzue, Euskal Selekzioa berriz 10 aldiz, eta 3 gol, aduritzek 2 eta 1 Gaizka Tokerok Euskal Selekzioarekin, Gasteiztarrak sartzen duen indabizikoa. Marcelo Bielsa gustora egongo da. Arestian bidali dizkigute WhatsApp bitartez argazki batzuk, hemen zebilela, jende artean argazkiak atereaz eta bere ere Euskal Festa honetaz gozatzeko prest, bere 2 jokalarik 3 gol sartuta, gustora egongo da gaurko honetan anoetan Euskal Selekzioarentzat gotorleku duen zelai honetan 4. partida historian eta 4-4 momentuz bidean. Halaxe da bai. Bolivia joko antolatu nahian. Barbak ez du baloi hori harrapatzerik izan, Andoni Iraolak aurrea hartu diolako, orain berriz kanpora bidali duena, Valverde izan da, alboko sakea Euskal Selekzioaren alde, baloia arearantz, Gaizka Tokero hor potzikutu, Aritza Duriz, hor bote prontoan edo, bote lasterrean edo jaurtina izan du. Tokero min asko egiten ari da. Batez ere, bigarrengo lerro horretik, lehen komentatzen bigarrengo lerro horretik errez sartzen ari delako, eta gaina baloi asko iristen ari zizkio, ez? Hor inguru lantza asko. Adurizen movimentuan saigon, beste bat hartzen du, eta beti zuloan sartzen da, ez? Eta horrek min asko egiten dio, Boliviako atzeko lerro horri, ez? Hirukote horren barruan jokatzen du, hirukote horrek ezin du momentu honetan. Tokeroren movimentu horrekin. Eska konpondu beharko dute. Hortxe da Ibai Gomez, baloia Gaizka Tokeroren zatain zuzen ere, eskuinalderantz. Orain falta adierazi du, Zentenoren falta Perez Lasa jaunak. Xabi Prietori eginikoa. Berehala jarri du Euskal Selekzioa baloia jokoan eta ustekabean harrapatu ditu Boliviako atzelari guztiak. Bai, baloia hor geldi dagoela eta Xabi Alonso inguruan balima dago, atzeko lerro horrek argi ibili behar du. Baloia berak nahi duen lekuan ipintzen du eta
hor ikusi du errestasun handiarekin, pausuan etorri oinaren kanpoko aldearekin, oinetan utzi dio baloia. Luis Mendezek luze Saucedoren bila, Inigo Martinezek bularrez kontrolatu. Ondarrutarra da, hain zuzen ere, Euskal Selekzio honetan jokalaririk gazteena. Veteranoena, okarrez banago, Mikel Abaka. Laxe da bai, datuek hori diote. Xabi Alonso, Beñatekin jogatuz. Kendu egin diote baloia Betis taldeko jokalariari. Hau ere, segurako denboraldi egiten ari da. Betis osoa bezala. Bikainari dira benetan. Uste urte osoa egin duela, ez? Horreko udaratan hasi eta aurreko denboraldian hasi eta oain arte gauzako ondo atera zaizkio, ez? Gaina baloi geldia oso da, berak aurrera pausoa handia egin du. Iruditzen zaite Betis ere asko eman diola, Betis horrego goian egoteak taldeak ematen diola, baina honek beste puntu bat eman dio eta errestasun handiarekin. Baloia sagonean Xabi Prietorentzat, ikusi zagon baloia atzera Ibai eta laugarrena. Laugarrena Jaun Andreok, 27. minutuan. Oraindik bete ez denean, 4-0. Hau bai dela ikaragarria, erabat borru egin da Dabel Boliviako amaikakoa. Bai, bat zermina asko egiten dio. Xabi Prieto oso ondo dago, gozatzen ari da. Errestasuna handiarekin hori ikusten du, korrikaldi bat egiten da, eta lekuz kanpo harrapatzen ditu jokalari asko, eta bakoitzan ikusten dut gehiago dagoela finkatuta jokalari bati besteari begiratuz, eta zuloak aurkitzen ari dira, eta mina asko egiten ari da, ez? Xabi Prietok oso gauza erraza egin du, baloia berreskuratu eta gero hor zelai erdian atzera, baloia, eta Andoni Iraolak oso ondo ikusi du nola sartu den gero Realeko jokalaria, Xabi Prieto, honen erdiraketa bakar-bakarri geratu da Ibaiarea barnean, markatzailea erabat galduta. Bai. Iruditzen gozatzen ari dela, Xabi Prieto baloia hartzen duenean gauza asko egiten ditu, eta gaina olako errestasuna ematen balin badio hondik eta min gehiago egiten du. Eta iradokigarria benetan Xabier Azkargortaren arpegia, Xabier Azkargortaren gestoa. Baloia area barnera. Ez da minutu bakar batean ere eseri, eta orain Erreguka bere buruari eskuak gurutzatu, eta Erreguka zeru alderuntz begira, ez dago gustora, ez dago pozik, ez dago kontent eta benetan pozik dagoena Ibai Gomez, AZ 2012 urtea. Eta jendearen txistuak entzungo dituzu, zuziriak botatzen jarraitzen duen jendearentzat dira. Txistu horiek oraindik jarraitzen dute eta horretan. Nolako Arsenalak harri duten? Segulakoa. Noski, galdera da. Eta atetan sarrerak zaintzen ibili direnak, zertan ibili dira? Zaila da. Bai, ez da erresa izaten. Nolako egun batean ez da erresa izaten. Normalean, liako partidu batean nolako gauzak ez dira gertatzen. Baina, hemen garbi dagoena da, olako gauza ikusten diranean, zailtasun gehiago ipiniko dituztela mendikan horre, ez? Zalantzarik gabe. Borrokan Xabi Alonso, falta dirazi du. Perdidasak. Lehen aurreko jokaldian oso ondo ikusi dugu nola berreskuratu den baloia, nola moztu duen Mikel Gonzálezek. Sekulako demoraldi egiten nahi da. Bai. Hemen asko hasi da gainera, nik usten dut, lasaitasun puntu bat hartu du. Azkenean partiduak ematen duten eta urteak ematen duten lasaitasun puntu hori hartu du. Konfiantza asko dauka. Bere burua ondo ikusten du eta gehi dela gauzoiek eta gehiago egiteko. Alberto Mojikak atera du falta, baina inolako ondori hori gabe. Erasora berri ere Euskal Selekzioa. Aritza duriz, ikus ezazuen hon dabilen Donostiarra. Baloia Xabi Alonsorentzat. Iraola, Mikel González, Xabi Alonsorekin jokatu, zonek arrasategoari berrirore, Xabi Alonsoko eskuin aldera orain. Andoni Iraola, usurbilgoak berriore Tolosarrari, atzera honek, Gorka Iraizoz. Eta ordu erdia betetzearekin bat, instant batean Xabier Azkargortak arratseko lehen aldaketa egingo du. Alaxe da bai. Zazpi zenbakierekin zelairatzeko prest, Vicente Arce. Jokalari garrantzitsua da, Boliviako amaikakoan.
Baloi arearan berri ere, Aritza Durizen bila, ez du orain honetan errematatzerik izan, erasora Xabier Azkargortaren taldea. Eskuinaldean Alcides Peña, ezkerraldean dago bakarrik Barba, Beizagak ezkerraldera, Valverdek orain bai Barbari, atzera Gabriel Valverde, luze eskuinalderantz, ondo eta erne, Mikel Valentziaga, hau ere bikainari da, Miroslav Jukicen taldean, Valladoliden. Xilik, bere leku hartu du. Eta Luis Méndez. alaxe da bai lehen arestian min hartu duena, une batean horre egon zaizkio medikoak eta bestelakoak nolabait oinak eta berotu arazten, baina ezin duela jarraitu eskatu dio entrenatzaileari eta bere ordez, zuk txemea adierazi moduan 7 zenbakiarekin, arze izango da Boliviaren gauparte honetako lehen aldaketa. Honek aldaketa karriko du. Seguruenik. Bai, loko defensa batekin jokatzen hasiko da, bi euskarrerekin, punta erdi batekin, eta irutze talde hortatik taldea pixka bat aldatuko dela. Alte egin diote hain zuzen ere Hartzeri, zeleratu berri den jokalariari eta horrelaxe adierazi du. Berez Lasa jaunak, ikusi egin behar orain nola kokatzen den, Xabier Azkargortaren taldea. Baloiaren inguruan, normalean honelako faltak eta mojikak ateratzen ditu. Errematatzeko prest, Alcides Peña, hortxe zegoen baita Carlos Salcedo, baita Centeno zentrala ere bai. Artzek jaurti eta Gorka Iraizozek gelditu, lehendabizikoan ez, baina bigarrenean bai. Ederki ailegatu da gainera laguntzera, Inigo Martínez, Salcedoren bidea ixtera edo Salcedori bidea ixtera. Hankarekin azkenean. Bai, azkenean jaurtiketa ona zen, hor gelditu da esia jo duenean da zelai ikutunean abiadura asko hartu du. Eta lehenengo baloia ere bai atera etortzu zaiona eta atesanaina nahiko, Iraizozen nahiko izan du, keakin, ez dakizenekin, bestearekin partidan egoteko. Inigo Martínezek atzera bera atesainari Gorka Iraizozi. Mikel Gonzálezek Xabi Prietorekin jokatuz inguruan du Andoni Iraola, berarintza da baloia, Usurbilkoak jarraitzen du, falta egin diote Andoni Iraolari. Andoni Iraolarentzat ere 8. partidua da Euskal Selekzioarekin gaurkoa. Baloia berri ere jokoan. Inigo Martínez. Etxebarriarekin jokatuz. Igorrekoak eskuinaldera. Antxe da Xabi Prieto, desmarkera Andoni Iraola. Ondo sartu da honek bueltatu egin dio Xabi Prietori, ikus ezagun bat bikoan, ezkerralderantz egin du. Baloia atzera, Beñatek oso ondo ikusi du Aduriz, honek hobeto gainera Ibai Gomez, eta Ibai Gomezen erdirak eta gaizkatokero, ez du baloi hori ate barrura bidaltzerik izan, baina eskuinaldaren kanpokaldeaz nola erdiratu duen Ibai Gomezek ezkerretik. Bai, azkenean min asko egiten diote erdirak eta horiek Xabi Prieto galde batetik eta Ibai Gomez bestaldetik oain ere ematen zuen etzeukala horlako arriskurik baina ez dakiz gertatzen atzelari baloia hor utzi du, ez da, tokero hori torri eta gaina arrematatzea lortu du baita ere, ez? Arazo handi dituzte atzekalde horretan. Irmotasun faltan nabarmena erakusten nahi da Boliviako defensa. Beraientzako egia da, arazoa dela, ez dakit hemen denbora gutxi gotea, bidaia dela, Jetlaga. Ba, dena, azkenean hori dana kontuan hartu behar da, ez? Eta beraientzako arazoa da, gertatzen dena da, aitzakia ez da hori bakarrik, ez? Nik uste gauza gehiago dirala. 93. urtean ezin izan zuten entrenatu ere egin. Hegazkinean Donostiarantz iritsi eta aurki batean partida jokatzea. Orduko hartan, aste hartan bertan Las Vegasen, Estatu Batuetan 94. urtean eginiko munduko koparako zozketa egintzen eta partidarrek sekulako interesa hartu zuen, izan ere zozketa hartan Alemania 90ko mundu txapelduna eta Espainia egokitu zitzaizkio. Alaxe da bai. Eta Alemaniaren kontra jokatu zuen mundialeko lehendabizikoa. Estatu Batuetako mundiala eguratu zuen, horri izan zen ura. Chicago.
baloia atzera bidali du Azogek. Galarza, armailetan ere daukagu istiluren bat. Azkenean ertzaintzak esku hartu behar izan duraz. Ezer ez gertatzea espero dugu baloi luzea Carlos Salcedoren erne zegoen hor, Gorka Iraizoz. Gaizka Tokero. Xabi Prietorentzat, baloi eske bestaldean Ibai Gomez, ikolzagon, zetorgio moduan. Hor ematen zuen hasiera batean Bejarano kurrunduko zuela, eta behar bada preste zegoen, baina pixkat ustekabean harrapatu duela esango nukenik. Hortxe dituzue armailetako irudiak, ikusi zazue. Iskanbila latza oraintxe bertan, bitartean jokaldi arrebegatuta. Baloia kanpora bidali du Ibai Gomezek. Erdiraketa kareara, Jaun Androk, 13 egin ditu. Euskal Selekzioak 2 besteik ez Boliviak. 13 hietatik erremate pila bat baita ere. 4 gol badira. 4 gol, eta beste errematek arriskutsuak ere bai. Bai, azkeneko ara ikusi dugu, aurreko antoko ere ara ikusi dugu, iruditzen zaite. Atera joan diren gehienak. Errez ari dira, ez? Askotan errezegi. Egia da, maila badagoela, zelaian dauden, Euskal Selekzioan dauden jokalari horiek oso jokalari ona dira, teknikoki onak, kontuan hartu Xabi Alonso hor dagoela, esango dugu, Beñatek Espainiako selekzioak baita ere jokatzen du, Iraolak ere joten da, Xabi Proto, Aduriz bera ere bai, eta aldo horretatik maila handiko selekzioa dagoela, ez? Eta horrek bazekiten beraiek. Xabierrek esango zien berai aurrean ez dala izango edozein. Hauek ez dira errenak, Eta beste batzuk ez dira etorri, ezin izan dute etorri. Arazoak direla medio, adibidez Premier Leaguean daudenak. Premier League Gabonetan ez da eteten, ez da gutxiagorik ere. Gero Jaime Martínez ere falta da, Iturraste, Amoregi eta Ilarra. Bai, azkenean jokalari garrantzitsuak, eta maila handiko jokalariak guztiak. Jokalari asko falta dira, ez? Eta nik uste maila ona dagoela, ez? Ego zeinekin konpetitzeko moduko selekzioa daukagu, ez? Gertatzen dena da, bueno. Beste gauza batzuk behar dira, eta bar. Ez daukagula modurik. Ez, baina, bueno, zelaikoak laguntzen du, esan nahi dut. Beste gauza batzuk oso zaila dira egitea. Armailakoak, bueno, gauza askotan ez dute asko laguntzen, ez? Batzuek. Garbitu da pixkat airea, ez? Bai, garbitu da, eta keak nolabait ano eta zelaitik aldegin du. Oraintxe ari zineten esaten jokalari garrantzitsuak dauzkala Euskal Selekzioak. Atzo Xabier Azkargortak anoetako prentsaretora gerturatutakoei esaldi edo aipu garrantzitsu bat utzi zien. Eta garbia zen, ez aztu jokalari hauek denak lehen mailan daudela. Eta lehen mailan balima daude, lehen mailakoak direla. Horixe utzi zuen eta denek irritikia plazaratu zuten arrazoi zeukan Azkargorta maisuak. Etxarri berak ere esan zuen, Euskal Selekzioak baditula jokalariak munduko txapelketa baterako sailkatzeko, ez behar bada beti, baina bai sartzeko kaso honetan oain benet aurten hartuko genuke eozein selekzion pare dago, ez? Europan konpetitzeko zalantzarik gabe, Europan konpetitzeko balin badu, mundu guztian konpetitzeko aukera dago, ez? Nik uste dut baliabideak badaudela, jokalari ona daude, iruditzen deneti dagoela gainera, eta alde horretatik aukera bat eman ezkeo, aukera hori aprotxatuko dukela, ez? Gertatzen dena, momentuz aukera horiz dago. Beste batzuek aukera horren bila dabiltza, eta tarte horretan Euskal Selekzioare bai, ez? Halaxe da bai. Bejaranok jaurti du. Gogor bai, baina zuzenean kanpora ikusi duzuen bezalaxe. Hortxe duzue. Diego Bejarano. Euskal Selekzioa berri hori baloiarekin. Lehen zatiko azken 5 minutuetan sartuko gara. 4 eta 8 markagailuan gogoratu Adurizek 2, Tokerok eta Ibai Gomezek bana.
lehendabizikoa Toqueronentzat, estrainekoa baita ere Ibai Gomezentzat, eta bi Aritz Adurizek eta gaurko bi golekin, bera dugu, bakarrik, golegileen zerrendan nagusi, Euskal Selekzioko pitxitxia da Aritz Aduriz. Hortxe da, atzera ondo gainera Ibai Gomezek ez du golik sartzerik izan, aurrean aurkitu duelako, oraingoan bai, Boliviako atzelari bat, baina berri ere, batbiko eginez area barnean, ia area txiki barnean. Bai, erraztasun handiarekin, ez? Iruditzen zait gehiagizko izan dela, ez? Askotan izaten da partidua, bai, konpetiko dugu, baina, bueno, beti kontu zibili min hartzearekin. Baina partiduan... Baloia sagona Aritz Adurizentzat, ezkerka da zuzenean kanpora. Eta Diego Bejaranok amesgaiztoak izango ditu ziurrenek Ibai Gomezekin, sinistu benetan jartzen duen arpegikera, izan ere jokaldia bukatu ostean aulkirantz begiratzen du eta ezina irudikatzen duen irudi hori uzten du ikusgai, hemen egalean gauden denontzako, Ibai Gomez gau zantar bat ematen ari zaio inolako zalantzarik gabe Bejarano atzelariari. Azkenean atxeen aldiaren sai, ja ez da asko falta. Atxeen aldira horrela joaten diran, lasaitasun puntu bat hartu. Eta beste partidu bat. Eta beste partidu bat, beste 45 minutu, markagailu alde batera utzi, eta 45 minutu honak egin ez, pixka bat orain arte eman duen irudia Boliviako selekzioa pixka bat buelta eman, ez, aldatu eta jendeak beste gauza bat ikusi dezan, ez. Seguru nago, txekoaren ondoren erabat porrot eginda geratu direla, baina batez ere erabat galduta gelditu direla, toki ere galdu egin dutela alegia, erabat desorekatuta amaikakoa. Gani uste gol horren irudi hori gelditu zaiela buruan eta hori ezin kenduta eta protestak eta bar, da nik uste taldeak selekzioak lekua galdu egin duela, ez da nahastu egin direla hor. Eta nahasketa horretan Euskal Selekzioak aprobetxatu du lau gol egiteko. Eta talde horretatik Euskal Selekzioa ditzei zer kendu behar, ondo jokatzen ari da, gauzak errez egiten ditu, erreztasuna handiarekin aurrekoak ere erreztasuna ematen dizkio, baina alata guztiz ere gauzak egin behar dira eta gauzak ondo egiten ari dira. Beñatek berri hori Xabi Prietori bueltatu, ikus dezagon. Zer egiten duen Xabi Prieto gatzera. Ondo iradola, Xabi Alonso, Iñigo Martínez, motzean Beñatekin, honek oso ondo lehen ikutuan ezkerraldera, Valencia garentzat. Inongo presiori gabe jokatzen ari dira. Ez dute ez da presionatzen ere. Boliviarrek, baloia luze, area barnean, berri hori aukera Euskal Selekzioarentzat, Adure, jokoz kanpo orain bai, orain bandera altxatu du, bada ez bada, Gabarzaren gelditua. Orain bai, zerbait esan diote. Xabi hor gustora. Bazen garaia esan du berak. Bat. Oain bai. Hote duzu jokaldia. Aritz Aduriz. Euskal Selekzioarekin golegile nagusia. Gaur eginiko bi golei esker. Badugu beraz, Joseba protagonista nagusi bat bai. Alaxe da bai. Eta Xabier bea, Bai. Gaur entzuteko izango da Xabier. Txamponaren bi aldeak irudikatzen. Eta batzuen poza besteen mingotxa. Alaxe da bizitza. Alaxe da bai. Futbola hola izaten da. Lerro txiki badago, ondo eta gaizki, Zu pentsatu lehenengo goleko jokaldi horretan, Marrazainak ere, nik ez dut iruditzen Marrazaina nahi argi ikusietan ikan jokaldia ez, baina benetan saila da berarentzako. Beñatek jaurti, ez du arrabatu baloi hori Galartzak, eta kornerrera. Behar da zelaia ere azkarregi, Boliviak jokatzeko tankera kontutan izanik. Xabi Alonso. Aduriz. Iraola garriratu. Adurizek txilenaz. Falta adirazi du Pelelasak. Arriskutua zen. Horre sartu egin delago Gabriel Valverde.
Eta gutxigatik ez du bola hor buruan harrapatu. Bueno, amaitu da honen bestez, lehen zatia. 4-8 markagailuan aurretik Euskal Selekzioa, Adurizek 2, Gaizka Tokerok egin du 3-8koa, eta 4-8koa Ibai Gomezek. Ez dakit jokalarien bat harrapatzeko modurik izango dugu. Bai, saiatuko gara. Bai, hementxe daukagu gaurko protagonista nagusienetako bat, Ibai, haze hasiera estreinekoa eta gola. Amestutako gaua, ez? Bai, amestutako gaua, ez? Oso polita dau. Jende honekin, gainera partiduen ateatzen ari da, oso polita, amets bat zuesan musu moduan. Baduela honek berezi, ez? Zuri-gorri eta berdearen elastiko hori jazteak baduela zerbait berezia. Bai, beste gunea esan neban, ez? Niretzat bigarren amets bat da, kumplitu dana eta hau ezin hobea. Eta zer eskatu behar diozu 2013-garrenari, lehengo urtean matxak gozoak izango ziren noski, Europa Ligan Schalkeren aurka, Lisboako Sportingen aurka gola sartu, Marcelo Bielsaren 11koan sartzea lortu duzu, eta Euskal Selekzioarekin debuta gola urte zirraragarria. Bai, urte polita izan da, baina bueno, urren urtean gehiago ara jomarnaz, gehiago eman behar du taldeari, eta taldeak behar ditu emaitzak eta hori eskatzen diot, urren urtean. Eskerrik asko zure hitzegatik. Bai, Hauetxek izan dira Ibai Gomezen hitzak. Halaxe da bai, urte oparoa izan da, zalantzarik gabe 2012garrena Ibai Gomezentzat eta 2013koa beste horrenbesteko izatea espero dugu Ibai Gomez Atletikeko jokalarian entzat. Bueno, jaun Andreok, 4-8, amaitu da lehen zatia. Atsedenaldian orainek gaur egun albistegia izango duzu eta berehala izango dituzu berri hori Anoetatik zer gertatzen den bigarren zatian. Gero arte. Duzu ez, beraiek ez daude goituta bizitasun horrekin jokatzean, normalean, belarra pixka bat altuago goten da, makalagoa dena, eta hemen gauza kaskar eta ondo egin behar dira ez, eta zelaia bestela ez du barkatzen. Lau lortu ditu Euskal Selekzioak lehen zatian, bigarren zati honetan, ematen du orain arte hobeta hori dela, ematen du. Azkar Gortaren taldea. Behar da Azpeitiarraren itzaldiak ere izango zuen zer ikusirik hor aldageletan. Norriauka erabakita dago, zer esanik ez? Baina beste itxura bat eman behar du taldeak. Bai, baina ben kasu honetan emaitzari begiratu baino gehiago, zukuin gomentatu zuen itxurari begiratu zaio, ez? Hau kontuan hartu, zuk munduko txapelketa prestatzen ari zera, hortzaude ligaska horretan, gainera azkeneko partioan garaipen ona lortuta gero. Eta jokalari batzurentzat gainera, normalean titular izaten ez direnak partidu ofizialetan esan nahi dut, garrantzitu izango da gaurko Norriauka. Bai, eta dena, eta gero baita ere, zu noa zatozen be partidua jokatzea hori ere batzuentzako, jendeak ikusteko eta pixkat Europara atortzean nahi balimazu baita ere garrantzitsuak kasu honetan hori bigargo planoan gelditzen da batez ere, selekzio baten zaudelako eta selekzioa daukasun dena eman behar zulako beti ez, baina... 4-8 jaun Andreok horixe dugu emaitza oraintxe bertan, minik ezartzea hori da gauzarik garrantzitsuena zalantzarik gabe, Pontonsen falta izan da Mikel Abakaria, aserre raioko atzelaria. Sekulako golpe eman dio, Ondoko ederra eman dio, Eta txemi, olatua kontxatik Anoetara oraintxe bertan etorri da. Hau da benetan festa, ez? Armaldietan orain olatuaren egiten Anoetako publikoa. Tartean, partidua jokoan, hortxe duzu, Iraizoz. Ez dut hasikan lanik izan, lehen zatian. Mikel Abakak, Carlos Martinezi, Raleko eskuinegaleko jogalaria ere bikainari da aurten. Baloia sagonean Gaizka Tokerorentzat, honen erdiraketa, eskasa. Baloia motzean ederki sartu dio Oier Sanjurjori, baina honek ez du erdiratzerik izan aurrean zuelako Gabriel Valverde. Kornerra izango da, esan, korner asko ez du ikusi. Eraso guztiak izan dira zuzenekoak, batzuk golak eta beste batzuk ikusi edo. Adurizen gola ikusi du korner batetik, lehenengo zatean Ibai Gomezek ateratako korner batetik.
Gaizka Tokero buruz eta barrura. Ikaragarria, gol polita benetan Ibai Gomezek penalti puntu ingurura. Modu bikainean atera du kornerra eta Gaizka Tokerok buruz. Barrura, bosgarrena, 57. minutuan, ikaragarria. Azkenean konexio ona dago, ez Atletikeko konexio hori lehenengo zatian ere korner bate, Ibai Gomezen korner batekin. Aldurize gola egin du, kaso honetan berriro bestaldetikan. Aldatuta, ez? Eskubiakin ateratzen du hortik eta irikita. Tokero burukada eder batekin. Ederra. Barrura, atzelariak ez du gauza hondirik egin, ez? Oztopatzeko ere. Baina horre, erremate ona eta gol ederra. Gol ederra ez du zer eginik izan hor, Carlos Ariasek, Oriente Petrolero taldeko atezainak, 5 eta huts. Eta aldaketa egingo du, instant batean Boliviak... Beste bat. Ala da bai, Alejandro Melean 20 zenbakiarekin horixe izango da Xabier Azkargortaren urrengo apostua. Euskal selekzioaren aulki ondoan, Xabi Castillo prestaketa lanak egiten ja elastikoa jantzita. Oinetakoak ondo atonduta eta urki batean berdeguneratuko da Durangoko semea berarentzat ere une garrantzitsua, momentu importantea, ezbaitaztu behar Euskal selekzioko elastikoarekin lehen minutuak jokatuko dituela. Alaxe da bai. Baloia area inguruan berriro ere. Horrengo honetan Boliviarrek urrundu dute arriskua. Carlos Martínez berreskuratu Euskal selekzioarentzat. Hortxe da kolegile realean. Eta erasoan hemen Euskal selekzioarekin Gaizka Tokeroren erdiraketa izan duzu hori. Mikel Rikok berreskuratu du baloiaren jabetza. Falta eginez. Falta eginez. Horrelaxea dirazi horrengo honetan ez dio bargatu Perdelasak. Baloia berriore jokoan. Minik ez hartzea. Inorge minik ez hartzea garrantzitsua izango litzateke. Labakak golpe darra jaso du, bai. Baina espero esagun minik ino sartzea. Iñigo Martínez, Gorka Iraizo zentzat. Hortxe da Mikel Abaka, bera orain, kapitalanetan nola ez. Veteranoena, Euskal selekzioan. Atzean ditugu, veteranoena eta gazteena. Mikel Abaka eta Iñigo Martínez. Eta orain txegingo du aldaketa Joseba. Alaxe da Xabier bai. Azkargortak. Arestian aipatu moduan Alejandro Meleanek utziko du, edo berdeguneratuko da, hobekio esan da 20 zenbakiarekin zelaia utzi duena Jose Carlos Barba izan da. Eta Xabi Castillo ere prest. Xabi Castillo prest, lehendabiziko minutua izango dira beraz Euskal selekzioaren elastikoarekin. Durangoko jokalariarentzat baloia sakonean, Ibaik ez du baloi hori arrabatzerik. Berreskuratu egin du Boliviak, eraso antolatu nahian. Xabier Azkargortaren taldea, baina presio txiki hori nahikoa zaio Euskal selekzioarentzat baloia berreskuratzeko. Eta hor ikusten da beraiek asko sufritzen dutela zelaiarekin baita ere, ez? Beraiak baina ere baloi erresa hartzekin mandiona lagunari, baina ezin hartu buelta eman eta
Ja, baloia ies egin da zaukan, ez? Eta hor garbi erakusten du, sufritzen ari da denekin, zelaiarekin, egunarekin, golaukera asko sortzen ari da, erdiraketa oin ikusi dugu Kike Solak kontrol txarra egin duela, baina erdiraketa gehienetan gainera ez dugu zango arriskoa sortzen du, baizik eta golaukerak sortzen dituzte, ez? Eta hor gauza gutxi izan nahi du alde horretatik Boliviako selekzioetaz, ez? Aukera paregabea izan du horre, Kike Solak. Gainera ez da aztu behar jetlaka uste baina gogorrago izaten ari dela, ez abioiarengatik bakarra, ez epetartea kontuan hartuta, han beroaldian zeudelako eta hemen hotzera etorri direlako. Dena aldatzen da, ez? Eguraldi ez hotzotza, ez dugu esango hotzotza denik, baina umela bai gaur hartxaldean. Aldaketa handia onda, goizetikan guztian segulako egoizea zegoen. Bueno, haizea baretu, bezain pronto hasi da euria. Erasora atera nahian berri ere Xabier Azkargortaren taldea. Egi esan partidu osoan orain arte ez du aukera garbirik izan. Boliviako amaikakoak partiduko lehen txartela ez dio txartelik erautxu. Ez dio txartelik erautxu. Ni uste zenbakiz nahaztu dela Mikel Abaka, Bai. Sortziak eman diota. Eta bueltakoa beste bati. Eta hortxe aldaketa, Mikel Valentziagak utziko du zelaia, Zumarragako semeak hiru zenbakiarekin zelaia utzi, debutari batetik beste debutari batera joanen gara. Partida gogoangarria benetan, Valladoliden egun diharduen jokalariarentzat. Lehenengo zatian ez zerbait esatera gabazen Mikel Valentziaga eta ez isilik bere bidea egiten ari dela futbolean, ez? Ematen du Realetik atera, edo Atletiketik atera eta gero ez dagoela zer gehiago, ez? Eta honek erakutsi du badagoela eta gainera lehenengo maila iritsi da baita ere Valladolidekin, ez? Horrek asko esan nahi du, ez? Berak egin ditu isilik, bere pausoak egin ditu futbolean, oso merito handia izan du, gauzak ondo egin ditu eta azkenean bere saria etorri zaio, ez? Valladoliden aurreko denboraldian oso ondo gaina eskubian jokatzen, demoraldi osoa eskubian jokatzen, han falta zuelako bat, eta baina bere lekuan jokatzen berriro maila baten. Nik ustean dut sekulako meritoa daukala eta posten naiz Mikel Valentziaga gataz. Alaxe da bai, Joseba, zurekin alda? Bai, posten zarela esan dugu, baita gu ere posten gara, gaurkoan egun garrantzitsua Mikel Valentziagarentzat, debuta, 5 eta hutsekorekin irria lagun, azelako gaua gaurkoa. Bai, esan, dena ondo atetzen nahi da, partidune 5 eta hutsekoekin partidu lasaia jokatzen nahi da, eta esan asko disfrutatzen, ez? Gustora ikusi zaitugu zelaian, gaur egun Zorrian diarduzu, baina Anoeta beti izan da zure aztegiko lekua eta horrelako plaza batean hainbeste ezagun hainbeste lagunen aurrean jokatzeak berezia behar du elastik hori defendatua zegotea. Bai, lehenengo aldia zen, inoiz nintzen Euskadiko selekziora etorri eta egia esan oso pozik, eskerrak konbokatu jaten nahi eta premio gisa garatzen dut eta asko disfrutatzen, ez? Egun handia da eta hala pasatzeko, ez? Eskerrik asko eta goza dezazula. Eskerrik asko, zuek. Hauetxek izan dira Zumarragako semearen hitzak ikusi duzue, irribarre batek askotan mila hitzek baino gehiago balio mendu, Mikel Valentziaga. Aukera berri ere Euskal Selekzioaren Gaizka Tokero jatrika sina dezake, aukera galdu du, bigarrengoan ez ordea, baloia zutoinera eta kanpora. Ikaragarria Jaun Andreok, lehendabizikoan ez du Arias Atezaina gainditzerik, baina honek ez du baloia errabatu, bertan utzi du, eta bigarrengoan Gaizka Tokerok baloia zutoinera bidali du, hortxe zegoen ere hurbil Kike Sola, baina ezin golik sartu, Jaun Andreok. Iruditzen zait dana egin duela. Ni uste jaurtik eta beran ematen zuen barrura zijoala, Kike Sola hor gelditu da txalotzeko, eta guztegabean harrapatu du, ez? Zutoinan jota ez da iritsi gaina barrura sartzea, ez? Jokaldi hona egin du, nik uste dut partidu hona burutu duela, ez? Golak egin ditu, honek ere gozatu du, ezketenak ere dire gozatzen. Ia Gaizka Tokerok jatrika ere sinatu du. Eta orain aukira bidali dute Amorro Hortuk eta Etxarrik Gaizka Tokero, eta bere ordez, Imanol Agirretxe zelairatu dute eta Gaizka Tokero ari da oraintxe bertan Joseba Urkiolaren pare-parean. Joseba? Alaxe da bai, Gaizka Tokerorekin etzen urruti jartrika, lehengo urtean esan zenuen, gola etzela urruti egon, baina ezin izan zenuela Tunisiaren aurka, gaurkoan Arantza ederki kendu duzu. Bai, gaur 2 gol sartu ditut, aukeraik gehiago izan ditut, baina hau festa bat da, ez? Aldeak disfrutatzen ari da eta hori da, ez? Olatua Kontxatik Anoetara etorri da eta zu surfeatzen onenetakoa.
bueno, bai, gustora aurkitu naiz jokalari hauekin ez, eta bueno, espero dugu honekin laguntzia ez, Euskal Herri guztiari, eta bueno, hori da horregatik etorri gara ez, jolaztera ez. Eskerrik asko zure hitzegatik eta goza dezazula benetan. Eskerrik asko zuri. Surflari ona, zalantzari gabe, Gaizka Tokero, gaina egun hauetan, hegoaldeko haizearekin olatu benetan bikainek izan ditugu gure kostaldean. 5-huts, Jano Andreok, gutxigatik ez da 6garrena ailegatu. Boliviako selekzioaren aldetik ere esan behar du Ricardo Baca zela iratu duela, Xavier Azkargortak, hain zen ere Gualberto Mojikaren ordez, aukera Kike Solarentzat beste bat, Arias, Agirretxe ere hortxe, borrokan. Baloia bizik, hauentzako baloia bizik. Lanak izan ditu berriro ere, atezain boliviarrak. Arazoa da beraientzako dena. Gaur gertatzen ari dena beraientzako egun txar bada. Eta alderantziz, ez? Euskal selekzionentzako egun zoragarria. Imanol Agirretxeara barnean, ikuszagun baloia loratu. Ez dakit atezainak gainditu edo erdiratu nahi izan duen hor Usurbildarrak. Jaurti. Bueno, falta zena. Hala da bai, partidako azken debutaria txalo artean, gorazar eginez Anoetako zelaia, Zubikarai berdeguneratuko da, zelaia utzi duena, Gorka Iraizoz izan da. Alaxe da bai, bueno, hasierako 11-kotik, okerrazanago, geratzen direnak, Inigo Martínez eta Ibai Gomez dira. Bai. Ez dago besterik, Ez dago besterik. Inigo Martínezek gaur, gaztea da eta partidu osoa jogatuko du. Gutatu dio. Bai. Hamen gauzen hili-hilik, Ja, inda. Bakoitza berea eta hemendik aurrea lasai jongo da dena. Mas Kristi. Bai. 78. minutuan Jaun Andreok 5-huts, Euskal Selekzioak 5, Boliviak 5. Eta beste protagonista batekin gaude Txemi, Gorka Iraizozekin, aurreko demoraldian honek ere ez zuen, Augusto honez amaitu Tunisiaren aurka, baina Gorka, gaurkoa partida politia zu Naparra izaki, Naparroatik ere jende asko etorri da, Euskal Herri luzezabalaren lekuko zarete, protagonista nagusi, haze gozatua. Bai, bueno, festa da, guretzak importantea garaipena ere, futbolarientzat beti partiduak irabaztea, bai gure selekzioarekin, bai gure taldearekin beti importantea da. Fizikoki ondo gaude, guztiok, orduan hori ere, guztia ja ondo ateratzen den hemendik azkeneraino eta pozik gauden guztiok. Gaurkoan ez zaituzte askorik behartu, ez dizugu izerdi handirik ikusten, baina atezainaren papela hori da batzuetan hori interpretatu beharra, gustora interpretatzen da gainera hori. Bai, hori hola da, beti horrela izan nahi da partidu guztietan, ez? Atezainak gutxi lan egin behar, edo bestelako lanak ez geldiketak, hori ere egin beharreko lana da, ondo beteta nita guztiok, ere ondo eta posik. Mila esker benetan. Hale, zuei. Hauetxak izan dira Gorka Iraizozen hitzak, gaurko honetan ez du izerdi tanta hundirik isuri, tensio izango zuen noski, baina ikusi duze, pozik benetan. Zalantzari gabe, falta dirazi du, Pérez Lasa jaunak. Baloia da baina aurrerago. Ba. Egin duena da, metro terdi aurrerago, bai gutxienez. Lekua hartzeko. Ibai Gomezek atzerago. Neurri hartzeko, ikusi zagon Ibai Gomezen jaurtik eta esira. Esira bigarrenean kanpora. Kornerra izango da lata guztiz. Eta ematen du arnasari gabe. Geratu dela hor Boliviako esi horretan zegoen jokalari bat. Sabelean edo. Obaboiak eta zutitu da jadanik Gabriel Valverde. Zentral lanetan dabilen gizona Zentenorekin batera. Atera du kornerra Ibai Gomezek. Eta oraingoan seguru harrabatu du Ariasek. Xabier Azkargorta, serio. Serio, ez da gustora egongo. Iruditzen zaite porrot mingarria dela.
badakigu beraientzako ez dela garrantzitsua, baina bai nola di joan emaitzak min egiten du. Eta pixkat irudiare oso garrantzitsua izaten dolako partiduetan, eta azkenean gol aukera bat ez dezu sortu, eta horrek min egiten du, ez? Duela gutxi jokatutako adiskidantzazko azkenen horria okan, Boliviak ustete bana egin zutela Boliviak eta Kostarrikak. Gure ere adiskidantzazkoa izan zen, lagun artekoa. Baina hemen ederra eramango du. Bai, benetik gertatu zaiolako, bat berak esan zuen, berak etorri zenean esan zuen, arazoak izango zituztela, denbora gutxi dela, olako partido bat prestatzeko, eta alde horretatik arazoak, baina bueno, aitzaki bezala ez da erabili behar, aitzakia da horrean kasu honetan selekzio handi bat daukala baita ere. Eta gero, iruditzait lehenengo gol horrek selekzioa puskatu egin duela, Boliviako selekzioa puskatu egin duela, ez? Markel Susaeta ondoan zeukan Kike Sola, Susaetak sakonean ez dute elkar ulertu. Ez dute elkar ulertu orain honetan, Susaetak movimento desberdinak, bai. Atletikekoak eta Osasunakoak movimento desberdinak. Atletikekoak movimento hori beti sakon egiten dute, beti lusatuz, eta besteak berriz bere lekua bilatzea junda, atea aurrera, eta ez dira ulertu. Eraso orain Bolivia, urrutetik jaurti, ze bestela aurrera ez dira iritsiko. Bueno. Urrutetik jaurti duena, oraingo honetan Alex Pontons izan da. Zuzenean kanpora bidali du, gaizki jaurti du. Iñigo Martínez, baloiaz. Laster batean, beste aldaketa bat egingo du. Jura denez, Xavier Azkargortat, Carlos Martínez. Alaxe da baita, ja ez dira asko geratzen, Honek ere uste dut jokalari guztia jarriko dituela jokoan. Oier Sanjurjo, Osasunan bezala xe, langile hemen ere. Bai, berari kostatu zitzaion, sartzea, pixka bat dinamika horretan, eta baino Mendilibarrak erabiltzen du. Baina arazoa daukanean hemen. Inoiz gainera, deialditik kanpore utzi zuen, Jose Luis Mendilibarrak Oier. Bai, baina gero ja, baina ikusi du jokalari badela, bai atzean, bai zelai erdian, edozein lekutan erabiltzeko modukoa, eta normalean beti parte hartzen du. Bolara bat izan zuen, amaikakoan beti egontzena, eta oain, azkeneko partidutan amaikakoan igualez, baina gero parte hartu bai. Eta horrek esan nahi du, Mendilibarrentzako jokalari garrantzitsua. Euskarri bezala, ondo daudenean behintzat, Patxi Puñalda Raul jartzen ditu, Soluz Mendilibarrek. Iñigo Martínez, Mikel Abaka. Eska gelditu zaigu partidua. Eska ja makalagoa dijoa. Beste ritmo batekin. Bai, uste maitza berak ere pixkat laguntzen duela lasaiago egotera. Eta zelai erdia pasatu arte gutxienez lasaitasun puntu batekin. Eta armainetan jendea olatuaren egiten, besterik ez baldin bada ere, Joseba, gainetik, hotzak entzeko gainetik. Bai, hala da, movimentua behintzat martxan jarri, baina olatuari ere presioa galtzen ari zaio. Bueno, Roni Jimenez zeleiratzeko prest, eta Diego Bejaranoren ordez, harriko du, soropilean Xabier Azkargortak. Hortze da Bejarano. Alaxe da, eta hori izango da noski azken aldaketa ez dago beste jokalaririk beroketa lanak egiten. Lehen zatien aldatu dituenak muturrak luze dauzkatela daude. Benetan burumakurre edo triste esan daigun. Eta ez da Boliviak urteari eman nahiko lioken amaiera. Roni Jimenez, Real Potosi taldeko jokalaria. Kontutan izan behar dugu baita ere, ez dugu aipatu eta Bolivian Liga amaitu dela. Apertura torneoa alegia, The Strongest taldea izan da txapeldun liga honetan, indartsuena batez ere azken hiru ligetan hiruak jarraian irabazi dituela, aperturakoa, klausurakoa eta orain berriz aperturakoa, eta hori historikoa da Boliviako ligan, ez baitu beste inork irabazi hiru aldiz erreskan. Osondo horri Manoli Agirretxe. Mikel Rico lanean, sekula lan egiten du jokalari honek. Eta beste aukera bat, Ariasek erantzun dio orain honetan.
Susaetaren jaurtiketari, baloia kornerrera bidaliz. Denentzako aukera gelditzen ari da gola egiteko, Egi esan, ez dute oso behartuta jokatu. Gure jokalariek. Ez. Oso errez. Irutzet, batez ere lehenengoz, bigarrengo zatia ja emaitzak baldintzatzen du pixka bat dena, ez? Bai. Baina lehenengo zatean erraztasun handiarekin jokatu dute bat. Egia zen maila handia zegoen zelaian. Baloia mobitzeko garaian, bai Beñatekin, bai Xabi Alonso, Beñat. Irutzet, oso jokalari honak eta trebea dira, eta gainera askar jokatzen dutena dira. Eta aprobetxatu dute hortarako, ez? Eta alde horretatik horrek dena baldintzatu du baita ere, eta gero lehenengo gol horrek mina asko egin die. Nola izan dan ikusita, mina asko egin die, eta hor pixka bat burumakur gelditu dira, eta segidan entortzizkio beste golak, ez? Eta alde horretatik hor gelditu da, ez? Partidua pixka puskatu zaigu hor, biharrengo zatia makalagoa da, baina alata guztiz ere golaukera asko sortzen ari dira. Oain ere, egia zan, ez dugu esango golaukera zenik, baina... Bueno, Agirretxeren errematea bai aurrekoa. Ariaseke kornerrera bidali duena, eta orain Mikel Abaka sartu da hor, falta eskatzen zuen. Berarentzako ere... Bigarren zutonea... Bai, berarentzako ere unkigarra izango da gaur hemen egotea. Mendigan aldegin Raiorrekin etorri zen, Raiorrekin etorri eta jipoia handia hartu zuen, eta nik uste dut berriro ere bere jendearen aurrean egotea. Nik uste dut oso garrantzitsua dela, eta iruditzei gainera ez dela normalean igual askenekoa izango litzakela baita ere berarentzako, eta bueno, eta hori darra kontuan berarentzako ere kapitainian izatea bigarren zati honetan. Alde horretatik ere baita unkigarria Mikel Valentziaga eta Xabi Castillorentzat. Bai. Euskal Selekzioarekin debuta egitea eta anoetan egitea estrainaldikoa. Valverde, Gabriel Valverde, Boliviako atzelaria lurrean etzanda geratu da, mina hartuta, ikus dezagun. Xabier Azkargorta hor bitartean Aserre. Bai. Etzaio irriparrik atera, zazpiterdiak inguruan pozago zegoen orain dagoenaren aldean. Azkar ezarri zaio Pikoskoa, eta badirudi hori ezin aldatuko zaiola gaurko arratsean behintzat. Eta Bekok Ilunarekin ere ikusi dugu, lehendakari jauna. Ino Urkullu jauna. Balkoan, serio demonio. Lehen zatian ikustetakoarekin behar bada ez, seguru ez dela bat ere gustore izan da. Gustora, zelaian ikusten nahi denakin. Baina besteakin ez dibitzen. Bueno, Kamila atera behar izan dute. Valverde. Eta oraintxe bertan jokalari bat gutxiagoz. Xabier Azkargortaren taldea. Eta aldaketa guztiak eginik. Okerrez nago, Joseba? Bai, hemen aulkian daudenak lehen zatian ibilitakoak, eta gero talde laguntzaile bezala etorritako beste batzuk, baina geuri eman dizkiguten izen eta zenbakiak oinarri hartuta behintzat hemen aulkien ez dago inor atera dezakenik. Holaxe da bai, beste egoera bat, egoera hau ere gertatzen da, aukera Boliviarentzat, gola egingo du, Bolivia jokoz kanpoko eskatzen du. Einaute Zubikaraik, jokoz kanpo ote zegoen edo, gola sartu duen jokalaria, 8 zenbaki duna Alex Pontons, pase aurrera izan ote den edo, bataz besteko ez. Errepikapena ikusi behar. Bataz besteko ez, jokaldi hona egin dute, nik uste lokartuta gelditu direla, ez dakizeni begira. Inigo Martínez gainditu, ikus dezagoz, atzera godo. Eta ez da jokoz kanpo ez. Iruditzet, lehen aurreko jokaldi horretan, atzelaria horre gelditu da lurrean, bizka tepagutxo egin gelditu dira, ari begira, jokaldi hona antolatu dute, egia esan jokaldi hona antolatu dute, eta gol polita egin dute. Balaxe da bai, 79. minutuan, 5-1 Pontons izan da golegile, Ricardo Bakaren jokaldiaren ostean. 5-1. Gutxienez gola egin dute eta horrek ere duela... Itxuratu ez dute egin, baina gol batek beti... Bueno, jazten dut zeu zer, ez? Bai. Aukera Imanol Agirretxen entzatiko zezagun area barruan, jaurti, Ariasek bertan utzi du baloia ez. Bigarrengoan harrabatu du. Boliviako atezainak.
10 minutu besterik ez norriak amaitzeko Euskal Selekzioak 5, Boliviak 1. Uruguairen aurkako, emaitza bera noski 1988 urtean, orduan Euskadi izeneko selekzioak jokatutako partida hartan. Halaxe da bai, 5-1 Uruguaiko selekzioari, eta okerrez banago, Nigeriari ere beste horren beste. Hala da bai. 88an Anoetan jokatutako partida hartan gainera Gustavo Poyeten golarekin Uruguai jarri zen markagailuan aurretik, baina azkar buelta eman zioten ondoren partidari. Tartean Josu Urruti ere bazen gaur egungo... Bai, eta gola egin zuen gainera Josu Urrutiak. Halaxe da. Kuko Zigandak 2, Oscar de Paulak beste bat, eta Inigo Idiakezek beste bat. Carlos Martínez eskuinaldetik erdiratu penalti puntu ingurura. Urrundu egin du Valverde gain zuzen ere. Baloia sakonean jokatu nahi zuen Oier Sanjurjo Susaetarekin. Eta baitu armaiak zer ari direna abesten, Xavier Azkargorta, une hauetan Anoetan 4 haizetara entzun gai. Bai, hortxe duzu jokaldi errepikatuta. Einaut eta Mikel Abaka biak ikusi dituzu hor, desoa altxatuta, jokoz kanpoko eskatuz. Normalean ezin danean esertzio egin, baspada ere besoa jaso. Eta ez, irute errepikapenean argi hiltzen dela Boliviaren atzetik dago gola egiten duen jokalari. Sanjurjo, Boliviak berreskuratu du baloia, Vicente Arzeren bitartez, Mikel Ricori falta egin diote oraingo honetan. Bueno, beraientzako garrantzitsua da baita bigarrengo zati honetan. Markaila berdinduta egotea. Bai. Eta, horrekin egiten duena da, bizkat itxuratu, ez, lehenengo zati kaskar hori. Baina, alata guztiz, bigarren zati hau, lehen zatiak baino intentsitate gutxiago izan du, bigarren zati honek. Bai, intensitate gutxiago aukerak izan ditu, baita ere, baina intensitate gutxiago izan du. Gero markailoakin jokatzen da, ez? Zula auto gotzira osten bali mazoaz, eta hemen nahi ezuna da, bizkat alegindu gauza gondo egiten, jendea gustura utzi eta batek bestea gola egitea nahi bali madu, egiteko aukera bali maduka egin dezala, baina mina ondirik egin gabe, esan nahi eta golik egin gabe azkenean, ez? Hori da. Eta pixka denbora pasa, ez? Eta, gozatu, egia da, atxeen bat egonda, jokalarik atxeen izan dute, atzo entrenatu eta gaur jokatu, batzuen ikusten dut zerbait gehiago egingo zutela beste batzuek, baina lehenengo minutua dira eta garrantzitsua da lase egoten, ondo egoten, behartu gabe minik esartzea, hori oso garrantzitsua da. Batez ere ez lesionatzea. Bai, eta gero aktibidade berriro etortzea. Hauek aurrera pausu, hemen jokatu dutena aurrera puntua izango dute gero datorren asten batzuk azten diranean, ez? Eta irutzea aldo horretatik jendeari ondo etortzen zaie, holako partidua jokatzea. Baiz, berehala daukagu amaitzen dira oporrak eta berehala daukagu liga jardunaldia gainean. Datorren larun batean eta azte bukaeran jokatzen dute eta irutzen zaite aldo horretatik aktibidea ondo etortzen da. Erasoan berri ere Euskal Selekzioa, baloia berreskuratu du Boliviak. Eta Liga txapelketa aipatuta, esaten dugu askotan Euskal Herri luze zabala dena batera egoten dela Euskal Selekzioarekin. Elastiko guztiak bat, gaurkoan ikusi ditugu bikoteak Realeko eta Atletikeko elastikoekin elkar hartuta, besarkadak ematen eta bar. Eta beste bikote polit bat eta kurioso ikusi dugu Alabeseko eta Eibarreko elastikoak elkarrekin partidaz gozatzen eta elkarri bosteko ematen Euskal Selekzioaren golak ospatzen. Hauek ere leia politia daramate aurten. Bai. Politia doakigu benetan bigarren B mailako liga aurten. Bai, irutzea oso interesgarria dela eta gainera goian dauden taldeak Euskal taldeak izan da ondik eta gehiago, ez? Alabes da Eibar hor daude. Horiek azkenean leia Lelena oso garrantzitu ez da, Lelena kokatza oso garrantzitu izaten da, gero aukera gehiago zulako play-fai jokatzeko garaian. Eta hori egongo dira hor, da gero atzetik datostenak, ez? Amore Beta hor dator, Real Unión hor dator, beti baten engantzatu, Nafarrak hor datoste, irutzea eta aldo horretatik oso interesgarri gelditzen ez egula, ez? Eta Kuko Zigandaren taldea ere bai, hor txepuntan. Atletik hor goian dago, gaina ondo jokatzen ari da, azkeneko partiduak
bota ditugu bai Gasteizen jokatu zutena da bai azkenean Realen aurka jokatu zutena irutzeit aurrera pauso bat eman duela baita ere. Baita ere zer ikusi izango du jokalari batzuek lehenengo taldearekin egoteak eta bar, eta horrek ikusten dute beraiek etorkizun hori eta lehen saila zen hori oin gertuago dutela eta horrek era jendeari aspo pixka bat sartu dio, arnasa pixka bat eman dio eta irutzea alde horretatik aurrera pauso bat egin duela, ez? Eta nik uste dut oso interesgarria dagoela. Eta Ibarren aldetik aipatu behar dugu, oraindik Rosaledako bueltako kopakoa Malagaren kontra. Bai, handia izango litzake pasatzea, Ez du hain errez amon emango. Ez, baina Malaga dagoen egoeran iruditzen zait... Bai, normalena kanpoan geratzea litzateke, zalantzari gabe. Hor beti izaten da, kopako asuntoak beti izaten da, sosketa jainda dago, eta sosketa horrek asko baldintzatzen du baita ere puntu bat, ez? Txikiei arnaz asko ematen dio, Barça hor gertu ikusteak beti... Kordoari gertatu zeion anoetan jokatu zunean, eta beste batzu berri, berriro hoien aurka jokatzea. Gaizki Horriño Martínez, erabate behartuta iritsi da baloi horretara, eta bertan utzi du. Eta minutuak aurrera, ja. Minutuak aurrera, gero eta gutxiago horria amaitzeko. Ez dut uste gainera Pere Lasak gehiegi luzatuko duenik. Gustora ari da. Okerrez banago, Joseba, bosgarrena du Euskal Selekzioarekin, Miguel Ángel Pérez Lasak gaurkoa. Bai. Laxe du bai. Bosgarrena eta azkena noski. Bosgarrena eta azkena, 45 urterekin agur esan behar. Arautegiak alaxe dio. Eta bueno, gero gainera Miguel Ángel Pérez Lasak ederki horrein haut, baloia kornerrera bidaliz. Epailaren inguruan esaten ari nintzen, ez dela sekula izan nazioarteko epailea. Hain zuzen ere Sánchez Arminiorekin izan zituen hor, berak eta dauden Ibañezek Martin Navarrete eta beste bat errekusatu zituzten, eskatu zuten bi hauek kanpora bidaltzeko epaileak izendatzen dituen batzordetik, eta Sánchez Arminiok saririk gabe utzi zuen Miguel Ángel Pérez Lasak eta berarekin batera dauden Ibañez ere bai. Bai, azkenean, nik uste maila eman duela berak, horregoteko gai izan dela ere bai, erakutsi du, gertatzen da, beti erabaki batzuk egoten dira, zuk ez dizunan neurtzen, eta hor gelditzen dira, ez? Nik uste dibilbide hona egin duela, horremiste urtetan lehenengo mailan egoteak... Eta gainera, aurten demoraldi polita egiten ari dela, goraipatzen ari dira. Bai, denak usten beran nahi dutela, zelaian, ez? Erasoan berri hori Bolivia bigarrenaren bila, gehiegi gurutzatu du Jaurtik eta Meleanek. Etxarri eta morrotu bango dira sarri azkeneko jokaldi hokin. Dagizu Mikel Etxarrik ez duela amore ematen, epaileak azken txistua jo arte. Bai, niriz dio maitzari behiratzen. Eta sartuko da aldagelan, eta baten bati izango dioz error azken jokaldi horretan egin duzu ez da gizer, eta post eta bat gaude marka joan. Hartuko du, da ikusiko du, eta apuntatuko du, eta... Horixe. Gero jongo da jokalari batena eta besteena, horrengo batean, da ikusten dunea esango dio zer. Alaxe. Bolivia baloiaz. Azken minutu hauetan Euskal Selekzioak Boliviakoari eman dio baloian jabetza. Eta orain ematen du gustorago ari diala. Azken minutu hauetan Xabier Azkargortaren jokalariak. Aginduak ematen Azpeitiarra azken minutu hauetan ere bai. Mikel Abaka. Pixka bat aztertzeko ere bai, Xabier Azkargortarentzako hartu partidua ikusi, utz nuen egin duten, hain errez zergatik sartu diran, da nundi sartu diran, eta pixka bat hori dena kontuan hartu behar da. Jakinda beti lagun arteko partidua dela, esan nuke selekzio arteko partidua da, baina beti goten da kontu ibiltze horrekin pixka bat igual zuloa gusten dira, eta hanka ez da sartu behar den bezala, eta alde horretatik taldeak asko zurritu lehenko zatian, selekzioa. Baloia zuzenean kanpora, ateko osake izango da Boliviako selekzioaren alde, azken minutuan jadanik, Jan Andreok. Gai Gomezek ere partidu osoa jokatu du gaur. Horrekin oso gustore izango den Marcelo Bielsa.
Eta azkenean Inigo Martinezek egiten du eta inorrez azarratzeko hor gelditzen da, ez? Hasiera batean 22 ziren deitutakoak, baina lesioak zirela medio eta azkenean 20 jokalari izan dira Amorortu eta Etxarriren zerrendan. Etxarri eta Amororturen zerrendan, seigarrena Imanol Agirretxek egin du, jaun Andreok. Norreiaok amaitzeko modurik onena, 6. gol horrekin, eta okerrez banago, hauxe da Euskal Selekzioak lortu duen alderik handiena, esan dut, garai berrietan. Erdiraketa ona, zoragarria, eta erdiraketa zaukan indar horrekin, buruakin horabi aldatzea bakarrizune izulekuan ipintzea, eta gol ederra egin du. Carlos Martinezen erdiraketa. Imanol Agirretxek barrura. Eta amaitu da Norriagoka. Amaitu da jaun Andreok golarekin batera. Amaitu da Euskal Selekzioaren Norriagoka beste urrats bat ametsaren bidean egin du gaur. Euskal Selekzioak 6-1 gain dituz Xabier Azkargortaren Boliviako taldea. Golegileak gogoratu, Adurizek 2, Tokerok beste 2, Ibaik 1, eta 6. eta azkena Imanol Agirretxek azken jokaldian. Boliviako gol bakarra Pontonsek egin du 6-1, Aze argazkia jaun Andreok, Xabier Azkargorta, Mikel Etxarri, belaunaldi berekoak, elkarrekin ari zirela atera zuten entrenatzaile karneta, zenbat futbol, zenbat historia, lehen esaten geruena, Jonan, Maitxua eta el profesor, elkarrekin. Bai, nik usten dut, biak Mikel Etxarri gustora egongo da, taldeak egin duen jokoarekin eta bar, Xabier ez dala gustora egongo ziur, asarri egongo da, batez ere taldeak eman duen